Arratsalde on guztioi eta ongi etorriak izan zaitezte Steam Euskadi topaketa honetara. Plazer bada zuekin beste behin ere bat egitea. Prestakuntza ziklo honetako hirugarren eta azken saioa da hau. Eta jakingo duzuen moduan, ikaskuntza testuinguru errealetan Steam ekimenak partekatu eta ezagutzara ematen, ezagutarazten ditugu. Nire burua aurkezten hasiko naiz. Maitena Salinas naiz eta Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak sustatzen duen STEAM hezkuntza estrategiaren barruan kokatzen den topaketa ziklo honen gidaria izango naiz. Aurreko topaketan, STEAM Euskadi sarien 2 proiektu finalista ezagutzeko aukera izan genuen. Euren ikastetxeetan proiektuak nola aurrera eramaten dituzten ulertu genuen euren arduradunen eskutik. Gaur arratsaldean, beste 2 ekimen ezagutuko ditugu gurean. Besteak beste, irakasgai ezberdinen integrazioaz eta metodologia aktibo egokienak zeintzuk diren entzungo dugu, baita kultura zientifikoaz eta pentsamendu kritikoaz hitz egingo ere, eta nola ez, bokazio teknologikoez eta ikasgelarako jardueren diseinuan aniztasuna nola txertatu ere gomendatuko digute. Esan bezala, gaurko 2 proiektuak 2023ko STEAM Euskadi sarien finalistak dira. Ekimen hauek bultzatu dituzten irakasleak, hezkuntza proiektu hauek zer diren eta nola jarri dituzten abian azalduko digute. Topaketak betiko lez 2 momentu garrantzitsu izango ditu. Lehenik eta behin, 2 ekimenak ezagutuko ditugu eta gure gonbidatuekin hitz egingo dugu labur-labur hasiera batean. Eta bigarrenik, denon artean elkarrizketa bati hasiera emango diogu. Solasaldi mugagabea izango da, denboran akaso ez. Baina parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Nola, galderen moduluaren bitartez, gustura hartuko ditugu zuen hausnarketak zein galderak. Azkenean, balio eraintsi ematen badiote, STEAM bokazioak sustatzeko helburu amankomun honi. Topaketa honetan, euskera eta gaztelania erabiliko ditugu nahi izanez gero eta galderentzako gauza bera. Era berean, steam.eus webgunean egiten diren topaketei buruzko informazio guztia daukazue. Aurkeztutako ekimenen bideoak eta dokumentazioa ere barne duzue, bai edizio honetakoak eta bai iazkoak. Beno, hasi gaitezen, nortzuk dira gaurko gure gonbidatuak? Oier Albizuri, proiektuen kudeatzaile eta administratzaile teknikoa .eusen eta Lore Arakistain .euseko marketing eta komunikazio arduraduna. Arratsaldeon bioi. Arratsaldeon, Maitena. Kaixo, arratsaldeon. Plazerra zuek hemen izatea. Eta egoitzetxe handia, nazioarteko Teach for All erakundeko STEAM zuzendaria eta Harvard Unibertsitatearen lankidetzan dihardu STEAM metodologia eta proiektuak lantzen. Urteko irakasle ekintzailearen sari nazionala jaso zuen 2021an eta 2022an Aidutek erakundearen sortzailea edo saria aldau egoitz. Sortu zenuen edo beste sari bat ere eraman izan duzu? Beste Euskal Herriko kide batzuekin batera sortu egin ginen, Maitena. Arratsaldeon, zuri be. Horregatik nuen nik sortzailea, bai. Arratsaldeon. Topaketa bakoitza dakizuen moduan gai baten inguruan jorratzen da, eta gaurko topaketaren ardatza nola inspiratu ikasleak STEAM proiektuen bidez izango da. Beraz, lehenengo gonbidatuei emango diet paso, lehen aipatu bezala, Oier Albizuri .eusen proiektuen kudeatzaile eta administrazio teknikoa da eta Lore Arakistain .euseko marketing eta komunikazio arduraduna. Beraien proiektua, gaitasun digitalak eta berrikuntzakoak sustatzen, saiatzen da, ingurune virtualean landutako esperientziaren bidez, DBH-ko, batxilergoko eta LH-ko ikasleen artean. Lorea, zuri ematen dizut hitza, ezta? Zeu hasiko zara eta. Hala da, eskerrik asko, Maitena, sarrera honengatik, eta mila esker Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailari eta innobazkeri jardunaldi edo topaketa hauetan parte hartzeko gonbita egiteagatik, guretzat ere plazera delako egunerokoan egiten dugun lan hori gainerako komunitatearekin partekatzea. Eta kaixo munduaren xehetasun guztiak azaltzen hasi aurretik, azalduko ditugula labur bada ere, 2 minutu hartu nahi nituzke proiektuaren motivazioaz berba egiteko, zergatik egiten dugun guk kaixo mundua. Kaixo mundua.eus fundazioaren
proiektu bat da. .eus ezagutuko duzue askok interneteko domeinuagatik, ez? Zuen erakunde ikastetxetako interneteko izen horren luzapena .eus izango da askotan, eta bueno, gu gara, bai, .eus fundazioa da, domeinua kudeatu eta sustatzen duen erakundea. Domeinua bada, baina .eus domeinua baino gehiago ere bada. Irabazi asmorik gabeko fundazio bada, eta teknologiaren, kulturaren eta hizkuntzaren arloko hainbat erakundek kudeatzen duten fundazio bada. Proiektu honetan zehazki, Kaixo Munduan, lantaldeko 4 pertsonak, 4 lagunek parte hartzen dugu, Josu Baliño, Oier Albizuri, Josu Arakistain, eta ni neu, eta bueno, proiektua salduko dizuegu, baina baita ere esan, hemen atzean pertsona gaudela, eta edozertarako laguntzeko, hitz egiteko, solaserako, eta irekita beti, eta aurkeztu nahi nizuen proiektuaren atzen dauden pertsona horiek. .eusen helburua, fundazioaren helburua gizartearen transformazio digitalean euskaratik eragitea da. Horregatik, domeinua kudeatzeaz gain, helburu hori bultzatzeko hainbat ekimen jarri ditugu abian. Eta zergatik, badakigu transformazio digitalaren garaia bizi dugula, transformazio digitala errealitate bat da, gertatzen ari da, eta badakigu nork eta nola sustatzen duen transformazio hori ez dela neutrala. Horren arabera, modu bateko edo beste bateko teknologia sortuko delako. Eta transformazio global horretan, eta unibertsala dirudien transformazio digital horretan, hainbat arrakala sortzen dira. Eta arrakala digital bat baino gehiago. Badirudi guztio dugula sarbidea, baina ez guztiok modu berekoa, ez? Era berean, gizarte honetan, berdintasuna lortzeko lan egiten ari garen garaia den honetan, teknologiak genero arrakala digitala ere sortzen du. Genero arrakala digitala errealitate bat da. Datuek diotena da, emakumeok kontsumitu egiten dugula teknologia, baina gizonek eraikitzen duten teknologia kontsumitzen dugula. Haiek, gizonek, eta haientzat, eta gizartea dituen aje, sesgo, matxista horiek, oraindik eta potentziatu egiten dituela ingurune digitalak. Horregatik, emakume begiradarik txartatzen ez badugu, nekez lortuko dugu gizarte paredikideago bat, eta berdintasunan egiten diren lanak alperrikakoak izango dira. Eta hori adibide bat da, baina adibidez, arrakala digital sozioekonomikoa ere bistakoa da. Baliabide falta, oztopatzen du sarbidea ingurune digitalera, teknologiara, eta baita adibidez, hezkuntza ez formaletik sortzen diren hainbat ekimenetara. Teknologia sustatzeko, bokazio teknologiekoak sustatzeko egiten diren hainbat ekimen, hezkuntza ez formaletik egiten dira, kampus teknologikoak adibidez, eta muga sozioekonomikoak existitzen dira horietan parte hartzeko. Guk eragin nahi dugu euskaratik, eragin nahi dugu gure jendartetik, gure herria, gure gazteak, eta zer esanik gure emakumeak ahaldundu nahi ditugu, gerturatu nahi ditugu teknologiaren sorkuntzara, eta sorkuntza da garrantzitsua guretzat. Haiek izango baitira, gure gazteak, gure emakumeak izango baitira, etorkizunean internet parekideago eta inklusiboago bat eraikitzeko gaitasuna izango dutenak. Eta guk esaten dugun egoismo puntu bat ere badago, ez? Behar ditugu gazte horiek teknologia sortzen. Eta .eusetik horretarako hainbat ekimen. Eta horietako bada Kaixo Mundua .eus. Eta beste batera aipatuko dut, ikasturtean zehar, segurazki elkargurutzatuko direlako. Eta gladisadia da hori. Emakume teknologo gazteen proiekzioa sustatzen duen proiektu bat, eta, gero aurrera goierrek igual kontatuko dizue, baina lotura handia duten proiektua dira ezberdinak izanik ere. Eta Kaixo Munduan zentratuko gara. Kaixo Mundua eskola komunitateari zuzentzen eta eskaintzen zaion hezkuntza proiektu eta lehiaketa bat da. Eta Kaixo Mundua .eusek teknologia ezagutza eta gaitasun digitalak sustatzeko proposamena da, eta badakin non gauden, Steam topaketetan gaude, eta Steam Euskadi estrategia horretan kokatzen da, ez? Herri honetan badago estrategia bat, badira helburu batzuk herri bezala, eta horregatik aurretuz ere herri honen etorkizuna hitz egiten nuen, estrategia horretan kokatzen den proiektua da.
Helburua da gazteen artean konpetentzia digitalak garatzea. Gazteak kontsumitzaile digital izatetik sortzaile digital izatera pasatzea. Gaitasun horiek ematea eta egoera horretan jartzea. Jakin badakigu zenbat ordu eskaintzen dituzten gazteak teknologiaren bueltan, mugikorrekin, ordenagailuekin, baina eta askotan esaten dugu abia direla eta umetatik digitalak, baina mugikor bat manegatzean horrez dago zailtasunik, ezin dugu gure burua engainatu. Jatea gustatzeak ez gaitu sukaldari egiten. Eta teknologiarekin antzera gertatzen da. Ez jan egiten dugu teknologia, baina kozinatzen edo sortzen ez dakigu. Eta, zein da gure proposamena Kaixo munduarekin? Proposatzen duguna da, eta proposatzen dieguna ikasleei da, webune erreal bat sortzea. Haien kabuz, hasieratik eta amaierara, webune erreal bat sortzea, praktikan oinarritutako lan motibatzaile baten bidez. Aukera izan dezaten, kontsumitzaile digital izatetik, sortzaile digital izatera. Horrez gain, trebakuntza teknologikoa eskaintzen diegu gaztei, baina baita irakasleei ere. Irakasleen lagun gara prozesu horretan, teknologia oso azkar aldatzen delako, edukiak berritzen direlako, eta hor gertu egoten eta formazio hori eskaintzen ere lan egiten dugulako. Zuzenduta dago 12 urtetik gorako, edo hau da, bigarren hezkuntzako ikaslei, taldeka parte hartzen dute gazteek, bai DBH-en, batxin eta lanbide heziketan parte hartu dezakete, eta taldeka parte hartzen dute ikasleek, irakaslearen gidaritzapean, eta hori da egiten dutena webgune bat sortzean. Librea da, nahi duten webgune egiten dute, baina bai bultzatzen duguna da zerbait erreala egitea proiektu errealak. Eta alba da lankidetzan eta proiektua bera ere izan dadila erronka bati erantzutea eta gizarteari edo herriari laguntza bat ematean. Eta horre, askotan ikusten ditugu elkarteen, den webuneak egiten dituztela, elkartzen direla ikasleak herriko beste jende batekin eta prozesu hori elkarlanean aurrera eramaten dutela. Eta hori da bultzatzen duguna edo hori da titularra. Orain xehetasun guztiak azalduko dizkizue oierre. Gainera zuetako askok ezagutuko duzue, bera baita egunerakoan zuekin hitz egiten duena, zalantzak argitzen dituena, eta orain ere xehetasun eta zalantza horiek oierrek argituko dizkizue. Eskerrik asko, Lorea. Bai, ni ontxe zentratuko naiz bereziki Kaixo mundua lehiaketan xehetasun eta informazio praktikuan. Eta pixka Loreak bota da ben ideia nagusitik, Kaixo mundua zentratzen da ikasleen eta irakasleen gaitasun digitalak sustatze horretan, ez? Eta horretarako guk kaixomundua.eus proiektutik webguneak sortzeko beharrezko baliabide guztiak eskaintzen ditugu. Orduan, lehenengo oinarrizko gauza izango litzateke kaixomundua.eus etxean zein ikasgelan landu daitekeen proiektu bat da. Hau da, beharrezko materiala izango litzateke ordenagailu bat, eta ordenagailu horrek berak internetetako sarbidea edukitzea. Gero, aipagarria bebai, guk kaixomundua.eusetik .eus domeinua, lehen Loreak aipatu da den .eus domeinua doan eskaintzen dugu, eta webgunea sortzeko, hau da, informazio guztia almazen hau eta ondo gordetzeko ostatatzea, edo igual inglesezko terminoa hostina ezagunagoa ingo zaizue. Esan bezala, gu zentratzen gara bebai irakasleen eta ikasleen formakuntzan, eta horretarako alde batetik irakasleentzako zenbait gida eskaintzen ditugu, eta hauek informazio guztia hau guk kaixomundua.eus webgunean dakagu eskegita, 3 dira gida nagusiak. Alde batetik Estien Euskadi estrategian azalpena, eta Estien Euskadi estrategia horretan Kaixo munduak ze ezaugarri lantzen dituen informazioa jasota dakagu. Beste alde batetik, gaur egun digitalizazioan aro honetan webguneen garrantzia eta kasu honetan WordPress azkenean webguneak itxeko tresna horren azalpena eskaintzen dugu bebai. Eta 3. gidan jasotzen da ebaluazio teknikoa eta ebaluazio akademikoa, hau da gehien bat Steam kompetentzien ebaluazioa itxeko gida bat. Horrez gain, kaixomundua.eus proiektutik bebai unitate didaktikoak sortuta ditugu. Unitate didaktiko hauek dira bigarren hezkuntza eta batxilergoko mailentzako, eta 14 saio eta 16 jardueren bitartez,
irakasliek proiektua azaldu eta bertako ariketak praktikan jartzeko aukera dakazue. Unitate didaktiko guztietan eskaintzen dugu ebaluazio adierazleak, ebaluazio irizpideak eta ebaluazio teknikoa izateko tresnak. Pixkat aipatzeko bai, unitate didaktiko hauek dakatela EIMaren onespena, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Saileko euskaraz zerbitzuarena. Orduan, irakasleek alde batetik formatzeko aukera dakazue, eta beste alde batetik guk ikasleen formakuntza sustatzen dugu bideotutorialen bitartez. Kaixomunda.eusen eskegita dakagu 20 bat bideotutorial, eta emakume referenteek egindako bideotutorialak dira, webgune bat zerotikan bukaera arte sortu ahal izateko azalpenekin. Orduan azkenean irakasleentzako bai ikasleentzako material guztia kaixomunda.eus webgunean eskegita dakagu. Bestalde, lehiaketaren xehetasunekin, iraiak 18 izen ematea iraki genuen, eta martxoak 11 izango da webguneak lehiaketara aurkezteko azken epea. Hemen xehetasun bat, izen emateko epea ez da itxiko, izan ere lehiaketara aurkezteko eguna martxoak 11 izango da azkena, baina ez dugu itxiko edozein ikastetxek lehiaketara aurkeztu nahiz badu, aukera auki dezan bertako materiala jaso eta webguneak eraikitzeko. Euki ditugu kasuak, 3. ebaluazioan webguneak lantzen hasi, eta bertan aukera izateko bai material guztia eskura eukitzeko. Epaimaiari dagokionez, ingurune digitaleko aditu zein arituek osatzen dute epaimaia, eta bertan beti saiatzen gana genero emakume eta gizonen arteko genero oreka mantentzen. Ebaluazio irizpideak aurrez aipatu dodan epaimaikide hauek adosten dituzte beraien artean, eta gehien bat baloratzen dirana da webguneen erakargarritasuna, webguneen erabilgarritasuna, fidagarritasuna gehien bat segurtasuna eta zibersegurtasunarekin zerikusia dakaten irizpideekin, eta azkenik lehiaketaren berezko irizpideak direla gehien bat euskerazko edukiak argita garbi ezin dago eduki errespetua faltatzen daben edukirik, eta pixkat haue dira epaimaikide kontuan hartzen dituzten irizpide nagusiak. Esan bezala lehiaketa bada, ez? Eta lehiaketa guztietan bezala, hemen bai ikasliek zuek motibatzeko badakagu premisuak eta sariak. Orduan, irabazleentzako garaikurra eskaintzen dugu kategoria bakoitzian, eta errealitate virtualeko betaurreko bana sarituak izan dian ikasle guztientzako. Finalistek bai jasoko dute edizio honetan bai errealitate virtualeko betaurrekuak, eta parte hartzaile guztiek, hau da irakasle, ikasle zen ikastetxe guztiek, jasoko dute diploma bat haien parte hartzea eskertu eta saritzeko bai. Ikasturte amaieran itzen dugu sari banaketa ekitaldia, eta adibidez aurten ikasleekin sari banaketa ekitaldia Gasteizko Miñano Parke Teknologikoan ingenun, gaingunearekin batera, eta bertan ikasleek ukizuten aukera gaingunea ezagutu, streaming saio baten parte hartu, eta orokorrian beste esperientzia berazgarri bat bizitzeko. Datuetan sartuta, azkeneko edizioa arrakastatsua izan da, inoizko parte hartze altuen auki dugu, 36 ikastetxe ezberdinetako 215 webgune entregau ziren, entregau zen itxusten ikasleek, eta 1218 ikasleek parte hartu zuten guztira. Eta orain pixkate Lorea eta Bion arteko azalpenari amaiera emateko, aurkeztu nahiko genizkizuen proiektu errealak, edo orain arte ikasleek eginiko proiektuak. Lehenenera hemen berdingo proiektua ekartze dizuet, hau indala pare bat urte Durangoko bi neskekindako proiektua da, maijoko bat sortu zuten lanbide heziketako ikasgai baten, eta gero maijoko honen webgunea sortu zuten maijokoa bera saldu ahal izateko. Eta orduan hemen ikusi adozue, azkenean transbertsala dela proiektua bi asignatura edo gehiokin lotu daitekeelako. Beste kasu baten, hau enpresa artifizial bada, edo, gezurrezko enpresa deiturikoa, ikasle batzu sortu zuten informatika zerbitzu batzuk saltzeko, baina azkenean beda, pixkat esperientzia horretatik sortuta. Eta azkeneko proiektua helburu sozial batekin sortutako proiektua da, Zumarragako ikastetxeko irabazliak dira hauek, eta zientzia arloan emakume erreferente horien bultzada ditzeko sortutako webgunea da. Orduan ikusten duzuen bezala, proiektu errealak dira, beste batzuk agian asmatutakoa, baina orokorrean gaia librea da, eta hori da pixkat proiektuaren indar nagusietako bat bai, ez? Eta hau izan da pixkate gure azalpena,
Gero uste dut galderak itxoko aukera dakazuela, orduan eskerrik asko aukera hau eukitzea baitxik. 1218 ikasle. Bai, Wow. badira, bai. Broma gutxi, Zorionak, pozgarria da hori oso. Egoitzi paso eman horretik galdera bat botako dizuet. Ikasleak oso digitalak direla badakigu. Eta kaso kontsumitzaileagoak, esan dugun bezala, sortzaileak baino zuk zenion Lorea, jateak ez gaitu dela sukaldari egiten. Irakasleek arazo asko izaten dituzte, ikasleek erabiltzen dituzten teknologi tresna eta kontzeptuekin eguneratuta egoteko, zezuek trebakuntza digitala ere eskaintzen duzue. Bai, eta tresnak igual aipatu dugu eta zentratu gara teknologian, baina tresnak eta teknologia ez ezik beste hainbat arlo ere lantzen ditugu, ez? Datuen babesa, egile eskubidean, segurtasuna, eta horren inguruko formazioa ere ematen dugu. Ze tresnak aldatu egiten dira, teknologia aldatu egiten da, baina ikuspuntua, helburuak, zer lortu nahi dugun, horiek ere oso garrantzitsua dira. Eta prozesua hartuko bagenu, ikusiko genuke prozesuaren lehenengo faseak adibidez ordenagailu barik egiten direla. Paperaren gainean, eseri, pentsatu, zer egingo dugu, zertarako, hau da, ez gara programatzen hasten hutsetik. Hausnarketaren, helburuaren eta lortu nahi denen horri eta nola egiten den, ez? Ze baliokin, horri ere garrantzi handia emote zaio. Egia da, gero teknologia aldatu egiten da, eta teknologia ez ezik kezkak ere bai, ez? Zibersegurtasunaren gaia, hori lehenengo edizioan adibidez guk ez geneukan horri buruzko bideotutorialik eta orain bai, egile eskubidena ere bigarren fase batean egin genuen, irakasleen eskakizunez, edo ikusten genuelako ere ikasleek hor hutsune batzuk bazituztela, entregatzen zituzten lan horietan hutsuneak bazirela. Hori ergelena aipatu dau epaimai profesional badagoela, epaimaia bada enpresa arlokoa, hezkuntza arlokoa, profil desberdina daude, eta hor hautematen dira batzutan gauza oso onak, oso proiektu politak, eta hautematen dira ere askotan errepekitzen diren hutsune batzuk. Epaimaiak horiek pasa egiten dizkigu, ikusten dugu ikasleak, 1200 gazte horiek, barlonetan igual badituztela gabezia batzuk. Gabezia horiei erantzuteko materiala lantzen eta eskaintzen saiatzen gara hurrengo ikasturterako. Hortxe ditzen gara. Identifikatu ere egiten dituzuela, ez da? Bai, klaro. Eta oso izatela, pixkan artean, kosorkuntza baten bitartez, ez da? Estima eta pentsamendu kritikoa erdigunean. Ederra oso. Bueno, beranduxeago izango dugu aukera, elkarrekin hitz egiten jarraitzeko, baina orain paso emango diot Egoitzi, mila esker, Oier eta Lorea. Gero arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko Maitena. Bueno, goazen bigarren aurkezpenarekin, Egoitz Etxeandia, nazioarteko Teach for All erakundeko STEAM zuzendaria eta Harvard Unibertsitatearen lankidetzan diharduena, STEAM metodologia eta proiektuak lantzen. Bere proiektua, ikastetxearen hezkuntza proiektu integraltzat har dezakegu. Lehen hezkuntzako, bigarren hezkuntzako eta batxilergoko ikasleak ekonomia zirkularraren garrantziaz kontzientziatzeko diseinatua izan dena. Ez da Egoitz, konta iguzu. Hori da, Maitena, eskerrik asko sarreragatik, eskerrik asko Innobaskeri eta Eusko Jaurlaritzari bebai plaza hau gaur guri zabaltzearren. Azken batetan proiektuen esangura eta proiektuen inpaktua heltzen den pertsona kopuru eta barneratzen den pertsonan kopuruen arabera dalako. Zuk aipatu bezala, Fungi Thinking oindala 2017 hasitako proiektu eta ekonomia zirkularreko proiektu bat, eta aurkezpenera joa aurretik, gustatuko litzaidake bideo laburtxo bat proiektatzea proiektuaren oinarria edo proiektuaren funtsa ondo ulertzeko nondik datorren. Kaixo, ni Egoitz Etxeandia naiz eta gaur hasiera eman diogu proiektuari Labaseta ikastolan eta ikasleek arreta handiz eta pozik hartu dute proiektua. Gaur hasi gara Fungi Thinking egiten, atzean ikusten duzuen bezala, kafea berrintzen daude.
Espeni dute kafea kutsa batzuetan eta zigara gastatzen. Gero gaineratu diogu mizelioa eta ipini dugu boltsa baten eta egin diogu zuloa. Fase honetan erabili dugu kafe hondakin bat, zeurek jolas eta esperimentazioaren bidez egiten daben prozesu batekin, zeta ostra edo pleurotus estratus perretxikoa lortuko dugu gero komertzializatu ahal izateko. Gehien gustatzen jatana kafea pisatzea da. Ipini barkendu poltsa bakoitzean 5 kilo. Niretzat oso berena izan da nahasketa. Bilatu nahi duguna da, alde batetik, ekonomia zirkularraren garrantzia helaraztea gizarteari. Uste dugu hezkuntza mundua dela aukerarik onena gizartearen populazio handien batera iristeko. Baita ere nahi duguna lortu da, ekintzailetza sustatzea eta eginez proiektuak aurrera eman daitezkeela. Nahiago dut, honan ikastea, gelan ikastea bai. Azkenean klasean da. Aspertzen zerrapurtzea. Ondo pasatu dut. Pasatu dugu azando, baina asko aldeko guzez ezik. Divertigarria da lagunek zagozelako eta egiten dazulako gauza naturalak kafearekin. Hau gauzu oso praktiko bat da, ikasketa prozesua beste metodologia baten bitartez ikasteko eta learning by doing edo eginez ikasiaz aurrera emango duguna. Oso ondo pasatzen dute, ikasi egiten dute jolasaren bitartez eta hori da azken batean helburua. Ikasi dugu asko. Oso ondo pasatu dut. Jarraitu behar dugu lanean, zerrendik egin behar dugu gopeltza gehiago. Agur. Bideoan ikusten izen dugun moduen, proiektuaren oinarria, ekonomia zirkularreko proiektu bat gelara eroatea izan zen, 2017 hasi genduen moduen, non kafe hondakinak, oreka kanaleko kafe hondakinak berrera biltzen gendu zen, perretxiko zeta ostra berri batzuk sortzeko eskolan bertan. Eta ikaslei, ikasketa prozesu desberdin bat sortzeko aukera hauela erakustea. Hau Global Shapers erakundetik sortu gendun proiektu bat izan zen, hasiera batetan Lauaxeta ikastolan pilotatu genduna, eta gero, inpaktua hasiz joan da, bai Espainia eta Ekuadorreko eskola ezberdinetan be aurrera eman dalarik. Proiektuaren zer dan ulertzeko gakoetako bat, Maitenak lehen esan dauen bezala, ikastetxeko proiektu integral bat bezala ulertu behar da. Hau da, ikasgelan bertan, learning journey bat moduan planteatzen da, 7 erronka, 7 ikasgai ezberdinetan, 7 ikasturte ezberdinetan gauzatzen dalarik, eta ikasleek prozesu guztian zehar lidergo aktibo perfil bat eramaten dabe. Hau da, ikasleak ez dagoz ikasgai soilak ikasteko, baizik eta euren ikasketa ibilbide horretan, euren gidaritzapean aurrera egiten den proiektu batean barne bezala. Hau, ekonomia zirkularra eta hezkuntza klimatikoaren arlorrean kokatuta dago, uste gendulako sentsibilizazio kanpaina tradizionaletatik zeozer gehitu behar gendula, berziklatzearekin esala nahikoa, eta ekonomia zirkularra eredu ekonomiko berritzaile moduan ikasleia saldu eta ulertarazi behar genduala. Eta guzti hau, eskola kontzeptu berritzaile baten edo berri imaginatutako eskola kontzeptu moduan kokatu behar dugu. Hau da, eskola ez da ja gune fisiko bat non ikasleak egunero goizez bertara ikastera bidaltzen dituguzan, baizik eta ikasketa prozesu horretako gidaritza lana hartzen dauen esparrua. Momentu batzutan eskolan bertan izango da, baina baita eskola edo hezkuntza tradizionaleko eragile ezberdinak ere eskolara gonbidatuz, eta eskola bera ere ikasleak eurak ere eragile horretara kanpora gerturatuz. Fungi thinkingen abia puntua, orain da esandako bezala, orain dela 6 urte izan zen,
garai hartan ni irakasle mundura sartu nitzanean, hausnarketa sakon bat egin eban, identifikatu nebazalako hainbat behar izan hezkuntza sistema aretan, metodologia aldetik, ni ikasle nintzan garaiko hainbat eta hainbat erraminta eta metodo jarraitzen eben indarrean, beraz, hori ikasleen ganako motivazio maila bajuak izateko arrazoietako bat zan, eta gero hermetikotasun bat. Hezkuntza sistema danuk dakigun moduan, orain aldatzen hasi dan arren, sektore oso hermetikoa eta itxia izan da, bai ikasgai eta bai ikastetxe arlotik, eta irakasle askok ere, beste ikasgai batzuetako irakasleekin elkarlanean aritzeko, kontraesanak edo, trabak jartzeare normalkotzat ikusi izan dugu. Naiz eta gaur egun sorte honez, hori aldatzen hasi dan. Orduen, hori izan apurtxo bat, leheneko hausnarketa hezkuntza sistemarena, oindala 7 urte, hasi nintzenean, eta gero aldi berean, nik neukasan pasio pertsonalak. Nik STEM eta maker munduaren maitemindu bat naz, ekintzailetza beti nire zenean izan dut, ikasle garaitik beti saiatu naz, erronkak bilatzen gizartean, erronkak bilatzen nire bizimoduan eta neuk topatzen irten bideak eta elkarlan bidez. Eta gero ekonomia zirkularrari, asko irakurri eta gero benetan sinestu izan dudalako, ni ekonomilaria naz, eta gaur egun dekogun sistema kapitalistari irten bide bat emoteko beste aukera batzuk ere erakutsi eta esarri behar direla. Hau non kokatzen da, bideoan ikusi dozuen moduan, 21. mendeko gaitasunak lantzeko proiektu bat da, STEM tradizionaletik STEAM tradizionalera, hori artea, musika, dantza ulertzeaz haratago doien letra bat dela azaltzeko, zeharkako gaitasun guztiak barneratzen dagoen eta hezkuntza sistema berri holistiko bat barneratzen dagoen prozesu moduan, eta esperientzietan oinarritutako ikasketa prozesu bat. Hau da, irakasleak ez gagoz ikasgai soilak irakasteko, baizik eta ikasketa komunitate eta esperientzian oinarritutako prozesuak eskaintzeko. Honek direlako gero ikusten den moduan ikasleak ikastetxetatik irten eta gero benetan barneratuta eta gogoratzen da bezan esperientziak. Esan dako moduen ikasketa komunitate hau bidirekzionala izan behar da, ikastetxetik kanpoko eragileen ganako eta kanpo eragileetatik ikastetxearen ganako komunikazio bideak zabalduz. Eta gero, STEM, teknologia, zientzia, fisika, matematika, ikasgaiak ikusi beharrean, mundua ulertzeko edo biltzen gaituen mundu bat hobeto ulertu eta ezagutzeko ambito moduan azaltzea. Orduen, hau zelan egiten da, lehen esan dugun moduan, 7 erronka, 7 ikasgai eta 7 ikasturte ezberdinetako proiektu integral moduan ulertuta, oinarrian nekazaritza zirkularra kokatzen dugu, bideoan ikusi dugun kafe hondakinetatik perretxikoak sortzen dauan proiektua, eta gero bidean puzzle bat izango balitz bezala, erronka ezberdinak gehitzen juten gara, ikastetxearen behar izenan arabera, erronka guztiak burutu daitezke edo aukeratutako bakan batzuk. Esan dako moduan, ikasleak lidergo aktibo bat eramatea da helburu, eta hau horrela, ekonomia zirkular kontzeptua, batxilerreko ekonomiako lehengo mailako ikasleek garatzen dabe, ulertuta sistema tradizionaletatik haratago dauen helburu edo aukera moduan ulertuta, eta aktibatzen diren erronka guztietan honen inguruko azalpen eta aurkezpen txikitxo bat prestatzen dabe. Nodo bakoitzaren edo erronka bakoitzaren jarraipena hauek direla buru izanik. Aktibatzen den 3. erronka, ikerketa zientifikoaren erronka da, non fisika kimikako ikasgaian pleurotus ostreatus perretxiko honek edozein salmenta puntutan polietilenezko bandejetan komertzializatzen dira, petroliotik eratorritako material batzuk dira, beraz oso kutsakorrak,
Eta fisika-kimikan egiten daben ikerketa da materiale organiko alternatibo batzuk bilatu, perretxiko bandeja hauen komertzializazioa egin alizeteko. Prototipo ezberdinak sortzen dabez, nahiz eta ikusi era masibo baten ekoiztea ezinezkoa dela, baina aukerak egon badaudela. Prozesu kimiko, 35 egun irauten dauzen prozesu kimiko honek, kontrol txikitxo bat eukin behar dau, bai temperatura eta bai ezetasun arloan, nahiz eta nahiko malguak izan, zaindu beharreko gauzak dira. Beraz, hau azaltzen dutzegu ikasliei, eta haurek teknologiako laugarren mailako ikasgaian, Arduino sensore ezberdinak programatzen ikasten dabez, temperatura eta ezetasunaren kontrol zehatz bat izateko prozesu guztian zehar. 35 egun horretan, programatzen den H31 sensorea 3 minuturo datuak hartzen hasten da, eta bosgarren erronkari pausu ematen diogu. Zelan, 35 egunetan 3 minuturo parametro bat hartuz gero, 16.800 temperatura eta ezetasun aldagai datu biltzen dauz kalkulu horrian. Orduan, zer da datu kalkulu hori big dataren analizia edo big dataren oinarriak aztertzeko aitzaki bikaina. Orduan, hau horrela, matematikako ikasgaian erakusten dutzeguz big datako webgune, datu analizi webgune oinarrizkoenak, zelan datu masiboen trataera kudeaketa zelan egin, eta kalkulu horriaren bitartez, eurek egin aldabezan kontrol eta ondorioen kudeaketa gestionatu. Behin 35 egun eta gero, perretxikoak sortzen ditugu, eta perretxiko horrek naiz eta jakin toxizidaderik ez daukiela, laborategi praktika batzuk egiten dira biologiako batxillerreko ikasgaian, eta ikasgai honetan laborategia ezagutuz saio txiki batekin amaiera ematen jako, LH-ko nekazaritza zirkularrean parte hartu daben ikaslei proiektua aurkeztuz. Eta behin ja perretxikoak jangarri edo, osasun arazoako perretxiko direla ikusita, komertzializazio fasearekin gatoz eta burutzen dugu proiektua. Hau, ekintzailetza sozial ikuspuntutik jorratzen den gaia da, enpresa ekonomia ikasgaian, batxiller bigarren mailan lantzen dalarik, eta guk ikaslei jartzen dutzegun kondizio bakarrenetakoa da, jasotzen dugun perretxiko guztaren erdia behintzat, oreka kanalari itzuli egin behar jakola. Hau da, guk jaso dugun hondakin horren fidelizazio plan modura, eurek, gero, pintxopote sozial edo antzekoren bat euren bezeroekin burutu alizeteko. Eta beste usta kantitatearekin, normalean ikastetxerako bertarako autofinantziazio kreditu txikitxo modura erabiltzen da, beste proiektu batzutako materialak eta antzekoak finantziatu alizateko. Esandako moduan, 7 erronka dira LH azkenengo urtetik batxiller bigarren mailar arte, baina perretxiko sortze prozesuari ez diako zertan beste gainontzeko erronka guztiak batera gehitu behar. Ikastetxearen behar izanen arabera edo nahien arabera, erronka bat edo beste gehitzen dalarik. Amaitzeko, labur, argazkian ikusten dugu Dario zan, nire ikasle hoietako bat, eta proiektuarekin hasieratik lortu nahi izan duguna, Darioren aurpegian islatzen den irrifar gozamen hori berreskuratzea. Bai LH-en ikasleei askotan sarritan amestera eta jolastera bultzatu egiten dugu, jarrera hori, eta DBH eta batxillergoan justo kontrakoa. Ikasle disruptibo edo jolaserako dagoesan ikasle horrek askotan penalizatu egiten ditugularik. Hori da berreskuratu nahi izan dugunetako bat, eta gero gainontzeko kompetentziak, taldenalna, pentsamendu kritikoa, ekintzailetasuna, inguru giroarekiko konpromesua, eta proiektuaren komunikazio gaitasuna. Non ikasleak animatzen ditugun, eukin genduen proiektuaren moduan, Bilboko udalera gerturatzea, Bilboko udalari komunikatzea izandako proiektua, eta gero beste ikastetxe batzuei ikasleak eurek izan ohi dira,
proiektuaren aurkezpenak egin izan da bezanak. 6 urte honetan eukin dugun inpaktua, 17 ikastetxetan integratu dugu Fungi Thinking proiektua, fase ezberdinak aplikatuz, 1.600 ikasletik gora, eta ikastetxe honetan tonelada bat kafetik gora berreskuratu izan dugu, eta ia 200 kilo kafe perretxiko ostra ekoiztuz. Aintzatezpenak, hainbat izan dira baita be, bai balioak martxan Bilboko udalaren saria, UNESCO eskolena, Simo hezkuntza jardunaldietan izan ginen, STEM sarian gaur da hemen egotearen arrazoietako bat, eta azkena, aurten Teach for the Planet 23 proiektu aukeratua izana. Beste barik, esan dako moduen, guztiz proiektu zabala da, badakigu hemen hainbat eta ikastetxe eta huesela baita be, eta guk nahi duguna da, kafe perretxiko saletasun hau alik eta ikasle eta irakasle gehienari helaraztea. Beraz, interesik edo izantekotan, Innobaskekin zuzenean edo gurekin harremanetan jartzea besterik ez duzue. Niri harra piztu didazu egoitz. Beraz, nahi duzuenean, ni apuntatzen naiz, ez dakit, niretzako toki egongo den. Aizu, galdera bat, Oier eta Loreari paso eman aurretik. Zer suposatzen dute, zure ustez Fungi Thinking bezalako proiektuek hezkuntza tradizionalarentzat? Zeni badakizu, irakasle bezala hasi zinenean, sentitu zenuela 20 urteren ostean metodologia berberak erabiltzen ari zirela. Halako frustrazioa ere sentitu zenuen, eta hortik ere tiraka, ez jaio da hau. Hori da Maitena. Azken baten, nik ikusten dutena da proiektua aukera moduen, bai hau eta beste hainbat, bai Loreak eta aurkeztu dozkuena baita be, hezkuntza tradizionalari bultzada bat emoteko, berdiseinatzeko eta garai berrietara egokitzeko. Hainbatetan aipatzen diren metodologia aktibo horrek izan dira apurtxo bat Fungi Thinking proiektuan barneratu nahi izan duguzenak etapa ezberdinetan, irakasleen arteko elkarlana sustatzeko, ikasleen arteko anaitasuna sustatzeko, eta esan dako moduen. Nik izan nebazan frustrazio momentu horrek ikastetxeen hermetikotasun horrena batez be, gaur asko lantzen ari direna, bai hezkuntza departamentutik, eta bai hainbat ikastetxetan, izan daiela inspirazioa, edo bintzet bultxadatxo bat, eskolako ate eta lehioak irekitzeko, eta inguruan dauesan eragile ezberdinei aukerak emateko, eurek ere zeresana badaukelako etorkizuneko ikasleen hezkuntza prozesuetan. Jakina baietz. Eskerrik asko, egoitz. Sar daitezela mesedez Lorea eta Oier gurera, bagaude denok hemen, gogoratu galderen modulua hor duzuela, galderak bidaltzeko, baino jakin dezazuela, ja niri iristen ari zaizkidala bata bestearen atzetik. Beraz, paso emango diet ondo baderitzozue. Maria Inmaculada Unzuetak, zera dio, parte hartu duzuten ikastetxen banaketa, publiko, kontzertatua, pribatua, aztertu duzue? Ez du esaten norentzat den, pentsatzen dut .eus fundazioarentzat izango dela. Bai, egia azterketa zehatza zenbakiekin ez dakagula, baina bai orokorrian edizio guztietan egoten den parte hartzia nahiko orekatua izaten da bai publiko, bai pribatu kontzertatu hor ikastolak eta kristau eskolak eta ikastetxe pribatu kontuan eukita. Zenbaki zehatza ez, baina orokorrian danetik eukitzen dugu eta nahiko parekatu izaten da publiko eta pribatu kontzertatuen arteko oreka. Bai, balantza hori igual Oier, bai nabarmenagoa da esain beste ikastetxearen izaera horretan, bai mailan. Eta normalean batxilergoko proiektu gehiago jasotzen ditugu. Gero DBH-koak izaten ditugunak benetan ederrak eta sekulako maila izaten dute, baina egia da joera dagoela batxilergoan gehiago garatzeko proiektua. Bai, gero lurralde ezberdinetatik, bai erkidegotik, Nafarroatik ere dexente, eta urtero ez, baina urte batzutan, bai, iparraldetik ere bat edo beste izan dugu.
Ibens Perez egoitzentzat. Lehenengo eta behin zorionak proiektuagatik oso interesgarria iruditu baitzait. Gustatuko litzaidake jakitea, mateko kalkulu horriak zein kurtsotan sartzen dituzuen. Proiektuan berez DBH hirugarren mailan txertatute dauz, apurbet, behar genduleko jarraikortasun bat etapaz etapa, baina berez DBH lehenengo mailatik badakit hainbat ikastetxe erabiltzen ari direla, gauza kalkulo aritmetiko errazak egiteko jolas moduan txertatuta, eta LH azkenengo mailara, 6. mailara pasatzen hasi diela batzuk, ja, non dispositibo banakako dispositibo Chromebookak edo daukesenak, hasi direla kalkulu horria lantzen LH 6. mailan be. No. Arazelik.eus lehiaketari buruzko galdera. Kategoria ezberdinak dauzela komentatu duzue. Zeintzuk dira kategoria horiek? Bai, ditugu 4 kategoria ezberdin dauz. DBH barruan 2 ezberdin, alde batetik DBH bat 2 eta DBH 3-4 arteko mailen bereizketa horitzen dugu. Eta gero daukagu batxilergoko kategoria, bertan batxi bat eta batxi 2 sartzen dira. Eta gero daukagu lanbide heziketako azkeneko kategoria edo 4. kategoria izango litzatekeena. Primeran, arazelik ere, baina orain gontan egoitzentzat galdera. Proiektua beste ikastetxeetan ezartzekotan, baliabideak edota zeuen tutorizazioa jaso dezakegu? Bai, hori da Araceli. Azken baten, guk egiten duguna da kurso hasiera datorren einien, interesa dauken ikastetxeekin, holango coffee hour moduko batzuk bideo-dei bitartez gestionau, ikusteko, 7 moduloakin sartu nahi daben, edo modulo konkreturen bat erabili nahi daben, eta ikastetxeek bizkaikoak badie, normalien neu juten azbaita erakusten ekoizpen prozesua bertan aurrez aurre irakasle taldiekin egiten, eta gero jarraipena bideo-dei edo WhatsApp bidez sarri egiten izan dugu. Errez, orduan, laguntza izango duzu, beraz animatu zaitezte. Itziarraik beste galdera bat, erakunde publiko eta pribatuen parte hartzeri dagokionez, lortu duzue parte hartzea, hau denontzako da, eta urtetik urtera gero eta gehiago izatea? Adibidez, Lorea, zuzeu. Bai, egia da garrantzitsua dela, proiektu hauek aurrera eramateko finantzazioa beharrezkoa da, ez dugu gezurrik esango. Guk lehen esaten genduan moduan, arrakala sozioekonomiko hori gainditzen lagundu nahi dugunez, guretzat ezinbestekoa da parte hartzea guztiz doakoa izatea eta behar den azpiegitura hori doan eskaintza. Horretarako mota ezberdinetako lankietak eduki izan dugu, proiektuaren hasieran Euskaltel Fundazioaren babesa izan genduan, gaur egun Euskaltelek utzitako lekua BBK Fundazioak hartu du, baina beste hainbat kolaboratzaile ere baditugu. Adibidez, Dinahosting enpresaren laguntza daukagu, Dinahostingek egiten duena da, domeinua, hostina eta behar diran zerbitzari eta horiek eskaintzen dizkien doan ikasle eta ikastetxeei, eta bestetik epaimaikideak esate baterako, ez? Dauzkagu garapen enpresa dauzkagu, Gladisaria irabazitako hainbat emakumere epaimaian dauzkagu, eta gero, proiektua garatzerako orduan ere, beste hainbat ekimenekin parte hartu izan dugu, eta ZBAS kooperatibakoak hasieratik lagun izan ditugu garapen horretan, nik uste dut esaten dugunean gainera, eta alde lana, transversalidadea, bultzatu nahi duguzela ikasleen artean, gero geuk ez badugu horrela lan egiten, nekez ez da, bultzatuko ditugu ali horiek. Koherentzia ez da, Lorea? Bai. Egoitz, hezkuntza klimatikoa lidergo aktibotik eutsi nahi duzu zuen kasuan. Zer sentitzen dute ume zein gazteek eurek mundua hobeagoa egin dezaketela sentitzen dutenean? Benetan ohartzen direnean badutela botere hori? Galdera hori neure buruari egindako galdera bat aspaldi, eta inspirazio edo behintzat ilusioz ikasleen gandik jasotako erantzun bat botako zut. Eurek azken baten politikatik
esto publikotik jasotako berziklapena dela egin daikegun onena arazo klimatiko edo ingurugiro arazo hori aurre egiteko, ez da berosten erantzun hori. Eurek badauki ez ja iturri ezberdinetatik ikusita zeintzuk dien kutsadura handienak sortzen da bezan sektore eta arrazoiak. Orduan, eurek beste irtenbide bat bilatzearen nahi hori hasieratik erakutsi ben. Eta apur bat, nik erramintak jarri nia basan, design thinkingeko metodologiaren erramintak jarri nia basan, eta eurek izan ziren, euren inguru eta gizartean hondakinak bilatzea eta hondakin horrekin zer egin daiken aurkitu ebenak. Orduan, behintzat ilusioa eta postasuna ikasleengandik hori jasotzeaz. Jakina. Lore Oier, zuek genero arraklaren inguruan hitz egin duzue, hortan ari zarete buru belarri, zeharkan, ezta? Zer sentitzen dute konturatzen direnean, gizon emakume, ikasle, irakasle, konturatzen direnean azkenean kontsumitzen dugun eduki digitalak, gehiengo batean, gizonen ikuspuntutik egindakoak edo errealitatetik egindakoak direla? Nik uste dut oraindik ez dirala kontziente, saiek ez irakasleak. Bokazio teknologikoen gaia badakizue nahiko kezkagarria dela. Zientzia bokazioak bai, baina teknologikoetan joera gainera beranzkoa da, ez? Duela 20 urte informatika fakultateetan erdia emakumeak, erdia gizona bat ziren, on 10% bueltan ibiliko da emakumearen presentzia. Eta hor asko hitz egiten da estereotipo, ez? Azken urteetan, eta informatika ezagutzera eman zenean, hainbat estereotiporekin egin dala, ez? Eta emakumeek ez dute euren burua informatikari gisa ikusten, iruditzen zaielako dala bakarkako lan bat, iluna, eskutuan, harreman sozialik gabe, ekarpen sozialik ez duela egiten, eta proiektu honetan ikusten dutena da, hori guzti hori ez dela egia, askotan proiektu sozialen webuneak egiten dituztelako, ez? Norbaiti zerbaitetan laguntzeko, talde lanean egiten dutelako, eta estereotipo guzti horiek apur bat erortzen joaten dira, eta gero gainera, askotan, eta hau gure artean, emakume garatutako proiektuak irabazle izaten direlako. Eta ikusten dutena da, hortan onak badirela. Badute gaitasuna, balio dute, egin dezakete eta oso ondo egiten dute. Eta hori ere garrantzitsua da, aitortza hori garrantzitsua da, ikustea haien buruak informatikak balio duela zerbaitetarako, gizarte ikuspegi bat izan dezakela, ze gaur egune gizarteak erronka handiak ditu, gure gaur egungo gizarteak, eta erronka horietako asko hori, teknologiarekin erantzungo zaie eta erantzuten ari gara. Eta hor asko dute dugu aportatzeko emakumeok. Jakina baietz. Hortaz gain, ekintzailetza ere sustatzen duzue bi proiektuetan. Ze onurak ditu horrek? Hain gazte izanik kasu batzuetan edo ekintzailetza beste belaunaldi batzuentzako. Zer suposatzen du hori Egoitz? O zer suposatzen du? Bai, nire ikuspuntutik, nik ja ikusi izan dodaz, 5 belaunaldi ikastetxetik irtetzen, eta fungi thinkinez aparte be, ekintzailetasun balore horrek transmititzen beti saiatu izenaz. Honien edo txarrien, batzuk gehiago barneratzen da, beste arlo batzuk moduen, baina behintzat, hasitxo hori euren barnean eukitien, non eurek euren buruekin buru jabetza bat lortu daikien etorkizun baten euren lanak ez bilatzeko, sortzeko, euren gizartean aurkituko dabesan arazoei irtenbideak emoteko. Eta buru jabetza hori barneratzea eta eurek lidergo hori eroan aldabela ulertzea eta maitatzea, nik uste dut eskaini aldotzegun ezagutza kontzeptual edo teorikoetatik haratago doien zezer dela. Nik uste de autoestimarekin ere badakala, ez? Hauen autoestima gai dirala ikustea, ez bakarrik zerbait ikasi eta ondore reproduzitzeko, baizik eta egiteko munduari irakusteko eta eurak erdigunean eurak protagonista izateko. Hori nik uste dut balio handiko dela eta horrek hainbat ikasketa prozesu hasten diren bezala hauek ez dirala hasten.
Ederra oso. Azkeneko hausnarketa bat egingo zenukete, hola zerbait motza eta muinera doana eta amu gisa erabili daitekeena, Oier? Pixkat lehen bota dugun ideia horretatik, ez? Azkenian guk eskaintzen dugun proiektutik baliabide guztiak badauzela, baina zentruan ikasleak eta irakasleak zauziela, eta pixkat sorkuntza horretatik, talde lana, elkarrekiko ikasketa horretatik aurrera ateratzeko proiektuak direla. Lehen bota da bezala Loreak erronka handiak ditu gizarte honek, horietako asko teknologiatik erantzuten gabiz edo erantzutekoak dira, eta gaitasun digital hauen lanketakin etorkizuneko profesionalak ateratuko ditugula, eta hori dela pixkat proiektu honen helburua ere bai. Lorea? Ni Oierrek esandakoekin ados, eta askotan igual bai beldurrak kendu nahiko nituzke, ez? Segu hasten gara kontatzen proiektuekin hau lortzen da eta hau guzti hau egiten da eta handi egiten doguz, baina gero egunerokoan nahiko erraz ateratzen dira aurrera eta ez badira ateratzen perfecto be, ez da kaguatzeko ezer prozesuan beti ikasten da. Eta orduan, lasaitasunez, beldurrik barik, hori be transmitidu nahiko neuke. Egoitz? Ni guztiz ados bai Oierrek eta Loreak aipatutakoegaz, eta ez dut nahi amaitu nahi Fungi Thinking proiektu barik azken aldixen foro askotan entzuten abilen ikasleen talentua behar dela, gizarteak momentu honetan talentu gabezia bat daukagula, prestakuntza gabezi bat daukagula, batez be STEM arloetan, eta badakigu hainbat ikastetxetako arduradun entzuten edukiko guzela momentu honetan, eta eurei eskaera bat da, STEM arloa era holistiko baten lantzen jarraitzeko edo hasteko apustu bat egitea, kurrikulum tradizionalak mugatzen dauzan kontzeptuetatik haratago ikaslei aukerak emateko eskaera bat, talentua datozen belaunaldietan egon badauelako. Beraz, eskaera hori egitea gustatuko litzaidake. Zemezu positibo eta boteretsuak. Mila esker Lorea, Oier, Egoitz, STEM hezkuntza bultzatzeko zuen esperientzia interesgarri, hauek bertaratzeagatik, ekartzeagatik eta gureak pixkat ere egiteagatik. Eskerrik asko eta benetan zorionak egiten ari zareten lan itzelarengatik. Mila esker. Eskerrik asko danoi. Eskerrik asko zuri. Eskerrik asko zeuei. Laster arte, hirukote. Eskerrik beroenak ere eman nahi dizkiegu nola ez, Zalaber.eus fundazioari eta Global Shapers Community Bilbaori proiektu horiek garatzeagatik eta ezagutzera emateagatik. Eta nola ez, eskerrak eman nahi dizkiegu STEM Euskadi sarietan parte hartu duten ikastetxe eta erakunde guztiei. Tira, hasieran esan dizuedan moduan, ziklo hau Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak 2018an abian jarritako STEM hezkuntza estrategiaren barruan dago, beraz, plazerra da guretzat bere ordezkarietako bat gurekin izatea. Amaia Eskisabel Alegria daukagu gurekin, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburuko ikerketa zuzendari. Arratsaldeon, Amaia. Arratsaldeon, Maitena. Bai, arratsaldeon guztioi eta, hasi baino lehen, eskerrak eman nahi dizkiot Inobaskeari topaketa hau antolatzeagatik eta STEM estrategian bide lagun izateagatik. Eta nola ez, oriendu nahi ditut hemen dauden bi eragilei, beraiek proiektuak benetan eredugarri direlako. Gaur itzi ditugu urte honetako topaketak, 3 asteetan zehar entzun ditugu 3. edizio honetan STEM sariak irabezi dituen proiektuek azalpenak, .eus fundazioa eta Global Shapers partetik gaurko honetan. Eta nola ez, eskerrik asko Oier, Lorea eta Egoitz zuen proiektuak aurkezteagatik eta benetan plazer itzela izan da zuen proiektua zentzuteaz eta gero atera diren galderaz bebai eman dituzuen erantzunak. Oso ikuspegi interesgarritik hurbildu zarete, zientziara eta teknologiara, eta espero dut oso baliagarria izan direla gaur gurekin zaudeten pertsonentzat. Eta STEM hezkuntza proiektuen garapenera ere hurbiltzeko baliogarriak izan dezala. Y es que, como hemos visto hoy,
podemos contribuir desde muchas perspectivas, podemos tener impacto en la educación STEM desde agentes propios del sistema educativo, tradicionalmente los colegios, centros de formación profesional, universidades, centros de investigación han sido los que han estado impulsando muchos de estos proyectos, pero desde hace ya varios años hay entidades como las que nos acompañan hoy que también están haciendo un papel fundamental en la promoción y en el impulso a a la educación STEM y a todas estas acciones en STEAM. Gure hezkuntza sistemaren helburu nagusia ikasleentzako ahalik eta prestakuntzarik onena lortzea da. Helduaroari berme osoz aurre egiteko beharrezko prestakuntza eskaintzea. Horregatik, eta Maitenak ja aipatu duen, 2018an STEAM Euskadi estrategia jarri genuen abian, hezkuntza etapa guztietan, hezkuntza eta prestakuntza zientifiko-teknologikoa sustatzeko plan bat. Eta estrategia helburuen artean, hauek bereziki importanteak dira STEAM sarien deialdian. Hezkuntza eta prestakuntza zientifiko-teknikoa sustatzea, hezkuntzaren etapa guztietan, eta gaur ikusi ditugu bi proiektu eredugarriak arlo honetan, eta bertan sartzea eragile sozioekonomikoen lana. Eta STEAM arloan bokazio eta asmo profesionalak piztea, ikasle neskei arreta berezia emanez, etorkizuneko erronkei begira behar bezala prestatzeko. Ekintza batzuk jadanik jarri ditugu martxan, hauen artean STEAM sariak eta STEAM sare proiektuak dira ospe eta prestigio handiagoa hartzen ari direnak. Ya llevamos, es la cuarta convocatoria de los proyectos STEAM Sare y ya llevamos 3 ediciones de estos premios STEAM Sariak que se han creado con el objeto de reconocer las mejores prácticas de educación STEAM en Euskadi y hacen aflorar y conocer de primera mano las principales iniciativas que se están llevando a cabo y que se encuentran recogidas en la página web de STEAM.eus. Todas las iniciativas que han recibido el sello, que es el reconocimiento de que es una buena práctica en educación STEAM, y también están recogidas ahí las diferentes topaketak que hemos venido haciendo todos estos años y os animo, por tanto, a visitar. Estos encuentros, como el de hoy y los que se han realizado las 2 semanas anteriores, buscan dar visibilidad a las mejores prácticas en el fomento de educación STEAM. Hemos tenido oportunidad de conocer de primera mano los proyectos realizados por 6 entidades ganadoras de los premios de esta edición, que además justo ha coincidido que los ganadores en las diferentes categorías han sido también los que han recibido la mención de género. Y esperamos, por tanto, que todos estos proyectos que se han presentado hayan sido muy inspiradores para todos vosotros y vosotras. Esta explicación de los proyectos, la predisposición de los participantes, que agradecemos enormemente, aclarar las dudas surgidas, creo que son de gran ayuda para que podamos seguir avanzando entre todos y todas en el desarrollo de proyectos STEAM. Bukatzeko, berriro ere, saridunei nire zorionik beroenak eman nahi dizkiet. Kaixo mundua eta fungi thinking proiektuak eredu bezala hartu behar ditugu, STEAM inguruan aipatu ditudan helburuak lortzeko bidean jarraitzeko. Eta entzun zareten guztioi eskerrik asko parte hartzeagatik eta zuen arretagatik. Eskerrik asko. Mila esker zuri, Amaia, bai zuri itzengatik eta baita hezkuntza sailetik STEAM estrategia martxan jarri eta bultzatzeagatik. Laster arte. Bai, agur. Agur. Ba, horrela iritsi gara 2023 topaketa hauen amaierara. Eskerrik asko parte hartu duzuen guztioi eta konektatu zareten guztioi ere. Proiektuak garatzen ari zaretenoi txalo zaparrada batzuentzat. Eta oraindik hasi ez, baina animatzen ari zaretenoi ere zergatik ez. Zalantzik ez izan, metodo berri aktiboak erabiltzea bide interesgarria bezain ederra dela STEAM gaitasunak garatzeko. Eta azkenik, eskerrik asko Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailari topaketak antolatzeagatik, Innovaskeren laguntzarekin. Informazio gehiago behar duzuela, lasai, steam.eusen, hortxe izango duzue, zuen zai. Besterik gabe, plazerra izan da, mila esker denoi eta laster arte.